Bideo honetan ikusiko ditugu datu modeloak zer diran eta zertarako erabiltzen diran. Beste bideotan komentatu dizuet, gure datu basearen diseinu egiteko lehenengo gauza egin beharko duguna da erabiltzailearekin hitz egin, berak emango dizkigu behar ditugun datuak diseinu hori egiteko, ez? Orduan guk hartzen ditugu datu horiek eta datu modelo bat erabilita gu lortuko dugu egitea gure datu basearen diseinuaren eskema, bai? Berez, gu bi eskemak egingo ditugu, eskema konzeptual eta eskema logikoa, eta bi eskema horiek egiteko datu modelo desberdinak erabiliko ditugu. Datu modeloak hiru motakoak dauzkagu, kanpokoa, globala eta barnekoa. Guk landuko ditugu globalak, zergatikan estandarra direlako. Kanpokoa honen barruan egongo da, globalaren barruan, zergatikan globalean egongo da datu basearen diseinu osoa, eta aurreko gaietan ikusi genuen bezala kanpokoa lotuta dago erabiltzailearekin. Eta normalean erabiltzailea baimenen arabera ikusiko du bakarrik datu basearen zati bat, bai? Hau ez da, hemen ez da egongo datu basearen osoa. Eta barnekoa estandarrik ez du izango. Hau da, datu base kudeatzeko sistemaren arabera modu baten implementatuko da edo beste modu batean. Berez, guk erabiliko dugun datu modeloak izango da globala, bale? Globalen artean dauzkagu konzeptualak eta konbentzionalak. Konzeptualak edo imailakoak erabiltzen dira erabiltzailearekin lan egiteko. Abstrakzio maila altuago da eta errealitatearekin oso lotuta daude. Konbentzionalak justo kontrakoak, datu base kudeatzeko sistemarekin lotuta daude eta abstrakzio maila asko gutxiago da. Lehen komentatu dizuet, gure datu basearen diseinu egiteko bi eskema sortuko ditugula, eskema konzeptuala eta logikoa. Bi eskema horiek egiteko erabiliko ditugu bi datu modelo hauek. Eskema konzeptuala egiteko lehenengo erabiliko dugu konzeptuala eta eskema logiko egiteko bigarrena, konbentzionala. Hemen daukazue konparaketa bat bi datu modelo hauen artean. Lehen esan dudan bezala, datu modelo konzeptuala izango da lehenengo egingo duguna, erabiltzailearekin hitz egingo dugu datu modelo hau egiteko, eta hori lortzeko errealitatearekin lotuta egon behar du, abstrakzio maila asko handiago izan behar du erabiltzaileak ulertzeko ze idazten edo ze adierazi nahi dugun, eta datu base kudeatzeko sistemarekin ez da egongo lotuta, bai? Izango da interfaz bat erabiltzaile eta guren artean, ez? Informatikoen artean. Eskema konzeptualan egin degunean, hau da, erabiltzailearekin argitu degunean zer nahizun eta depuratu degunean, egingo dugu eskema logikoa, eta eskema logikoa egiteko datu modelo konbentzionala erabiliko dugu. Hau datu base kudeatzeko sistemarekin lotuta egongo da. Accessekin edo MySQLekin edo Oraclerekin. Makinarekin gehiago bideratuta dago. Abstrakzio maila baxuago izango da, eta izango da tresna bat, interfaz bat, guk sistemarekin lan egiteko. Datu modeloak bi zati dauzkate, estatika eta dinamika. Estatika izango da aldatzen ez dena, eta dinamika kontrakoa aldatzen dena. Gure adibidearekin jarraitzen baldin badegu, hau da, gure kotxe konzesionarioarekin jarraitzen baldin badegu, erabiltzailearekin hitz egiten dugunean, datuak lortzeko, berak esango digu, zer reflejatu nahi du datu base hortan. Adibidez, bezeroren informazioa sartu nahi dula, kotxen informazioa eta langileen informazioa. Guk orduan egingo duguna da hiru objektu sortu, bat bezeroentzat, bestea kotxentzako eta bestea langileentzako. Eta objektu horietan sartuko dugu
objektu bakoitzaren informazioa, hau da, bezeroaren objektua baldin bada, egingo duguna da, bere informazioa sartu. Bere izena, bere abizenak, bere helbidea, telefonoa, korreoa, hau da, informazio guztia. Langileekin eta kutxeekin gauza berdina egingo genuke. Objektu horiek definitu ondoren, beraien artean, lotuko genituzke erlazioen bidez. Eta hori izango zen gure eskema konzeptuala, bai? Eta estatiko izango da, ez da aldatuko. Diseinu hori egiten dugunean, ja fijo mantenduko da, eta ez da aldatuko. Baina objektu horiekin gero lan egin behar baldin badegu, datuak sartu beharko ditugu barrun. Guk esan dugu hasieran, objektu batean izena jarriko dugula, baina ez dugu eman balore bat, hau da izen bat. Hoi egingo dugu dinamikarekin. Objektuak diseinatu ondoren, egingo duguna da, elikatu informazioarekin datuekin. Sartuko ditugu objektu bakoitzean datu desberdinak. Hau da, bezerokin erabiltzen dugun objektuan, sartuko ditugu datuak. Baldin badauzkagu, ez dakit, ogi bezeroien datuak sartuko ditugu. Kotxen informazio ere bai, eta langileen informazio ere bai. Eta datu horiek aldatzen joango dira. Hau da, bezero berri sartuko ditugu, edo batzuk agian, gurekin ez dute lanik egingo eta ezabatu beharko ditugu bezero horiek. Kotxekin berdin pasako da. Sartuko ditugu modelo berrik, aldatuko ditugu beraien ezaugarriak, edo ezabatuko ditugu beste batzuk. Orduan, hemen sartzen ditugun datuak dinamikaren bidez joango dira aldatzen. Zerbait aldakorra izango da. Ja ikusi dugu datu modeloa zertarako erabiltzen dugu, gure eskema konzeptual eta logikoa diseinatzeko, baina aparte, ematen dugu aukera ere bai murrizpenak zehazteko. Zer dira murrizpenak? Gu datuak, gure objektuetan adibidez bezeroaren objektuan datua sartzen ditugunean, edo kotxeen objektuan datua sartzen ditugunean, balore horiek murriztuta egoten dira batzutan. Hemen adibidez, grafikontan daukazue adibide bat. Pertsona baten soldata jarrita dago 1.000.000 bat, baina handiago ezin dela izan. Orduan, ja murrizten nahi gea soldata hau. Edozein balore ezin du hartu. Murrizpen bat jarri dugu. Edo langile bat alor bateko izan dengo dela. Oda, bi alorretan ezin da egon. Murrizpen batzu jartzen egea datuekin lan egiteko. Orduan, murrizpen horiek jartzen ditugunean edo konturatzen baldin bagea kotxe bat sartzen dugunean zilindrada, jarriko dugu ze baloren artean dago sartuta zilindrada hori. Orduan, balore horiek izango dira gure murrizpenak. Eta nola reflejatzen dugu? Gure datu basean sartuko ditugu gure datuak eta beraien murrizpenak. Lehen, fitxategiak erabiltzen zirenean, batzen baldin bazarete, erabiltzailea jakin beharko zuen datu bakoitzan fitxategietan sartuta zegoen, eta errepikatuta baldin bazegoen fitxategi desberdinetan, berak aldatu beharko zituen datu horiek fitxategi guztietan. Murrizpenak ere jarrita baldin bazeuden, berak ere kontrolera eman beharko zuen non jarrita zeuden eta noiz aldatu beharko ziren. Konturatzen baldin bazarete, lan karga handia zan erabiltzaileentzat, ja ez bakarrik datuak aldatzea, murrizpenekin lan egitea ere bai, astuna zan. Baina, horregatik komentatu genuen datu basekin hasi zirela lanean, eta kasu honetan egongo dira lehen izan genuen bezala, datuak, beraien deskribapena, eta orain ere bai murrizpena sartuko ditugu beraiekin batera. Hau da, informazio gehiago sartzen nahi gea datuei buruz. Orduan, gure kasuan, hemengo grafikoan ere, agertzen da pizka komentatu dudana, Orain datu basearekin daukagu datua, bere deskribapena eta bere murrizpena, eta lehen erabiltzailea kontrolatu behar zuen murrizpen horiek non kokatuta zeuden
Eta aldatzen baldin baza murrizpen bat, gero leku guztietan aldatu beharko ziren. Bai? Orduan, gure kasuan, ze abantaila dauzkago? Integritateari buruzkoak, deskribapena datuarekin batera gordeta dagoenez, behin bakarrik sartzen da, eta lankarga jaisten dira. Eta gero gainera, abantaila semantikoen bidez, konturatuko gea, datuaren esanahia berarekin egotea, egiten duna da informazio gehiago ematea. Bukatzeko ikusiko dugu gure prozesua nola izango da. Behin baina goiotan komentatu dizuet nola izango da, baina hemen berriz azalduko dizuet. Agertzen diran lehen ikusi ditugun kontzeptuak, eskema kontzeptuala, eskema logikoa, barne eskema, eta datu base fisikoa. Grafikoaren bidez azalduko dizuet. Gure datu basearen diseinu egiteko, egin beharko duguna da, lehenengo urratze izango da informazio edo datuak lortzea, mundu errealarekin kontaktuan egongo gea, hau da, erabiltzailearekin. Gure kasuan kotxe konzesionarioa baldin bada, nagusiarekin. Hitz egingo dugu berarekin, jakiteko ze erreflejatu edo informazioa gorde nahi duen datu basean, eta ze erreflejatu nahi duen datu horiekin, eta datu guzti horiek hartu ditugunean, egingo duguna da, antolatu, filtratu behar ditugunak, eta aterako dugu lehenengo eskema konzeptuala. Eskema konzeptuala hau ateratzeko, gai honen hasieran esan dudan bezala, erabiliko dugu datu modelo bat. Datu modelo hori izango da datu modelo konzeptuala. Entitate erlazio datu modelo izango da, hori aurrerago ikusiko dugu. Baina da, datu modelo konzeptuala. Goatzen baldin bazarete, abstrakzio maila altua da, zertarako erabiltzailearekin lan egiteko, berak ulertzeko ze jartzen egea gure eskema konzeptualean. Hoia bukatu dugunean, egingo duguna da, eskema logikoa ateratzea. Eta eskema logikoa ateratzeko erabiliko dugun datu modeloa konbentzionala izango da. Erlazional datu modelo izango da. Bere, aurrerago ikusiko dugu. Hau, gehiago lotuta egongo da, makinarekin. Hau da, datu base kudeatzeko sistemarekin. Accessekin edo MySQLekin edo Oraclerekin. Eta bi eskema hauek bukatzen ditugunean, gero datu base kudeatzeko sistemak egingo duna da sortu barne eskema. Bera sortuko, bere menpe egongo da. Eta sortzen duenean fisikoki kokatuko du gure zerbitzarian edo gure disko gogorrean. Eta honekin bukatzen dugu gai hau.